historiaren banaketatik etengabekoa izan da kontinenteen leku aldatzea. Giza begiak nabari ezinezko mugimendu konstantearen arteko batura da, gaur egun ezagutzen dugun mundu geografikoaren emaitza. Mundu ofizialean ezarri diren giza legeen hierarkizazioak boterearen banaketa ekarri egin du. Hegoaldeak ditugu iparraldean, eta iparraldeak hegoaldean. Mundu extraofizialak daude mundu ofizialaren baitan, bestelako ordena politikoak. Irlak, mikromunduak, pantzea propioak, guk, gure irla, maitaleen irla esplozatu dugu. I-R-L-A-K. Letra bakoitzaren atzean dauden hitzetako batzuk berrasmatzera gatoz. Bitir eta zeigen hiztegitik hartu dugu guk irla hitza, eta hien definiziotik abiatu maitaleen irla irudikatu eta birsortzeko. Bitir eta zeigen hiztegi poetikoa 75. urtean argitaratu zen lehenengo aldiz. Garaiko eta osteko maitaleek egindako itzulpen eta transmisioari esker heldu dena gurera. Guk ere, haien antzera, irudimenezko ariketa bat egin dugu. Fikzio poetikoaz, baliatu gara behin irudikatu zuten irla hura berri imaginatzeko, eta apurka-apurka haien eta gure hiztegi desordenatu, partzial eta subjektiboa elikatzeko. Hiztegi honetan ez daude hizki ez da hitz guztiak ere. Oraindik ez ditugulako ezagutzen. Ez ditugulako aurkitu. Maitalen hizkuntza ikasten eta eraikitzen ari gara.
Uhartetara egindako migrazioak Nuronaren garaian aipatu ziren lehenengoz. Itsasoraino oinez zihoazenek zera kantatzen zuten. Adio Bilbo, Iruña, Baiona, Donostia, Gasteiz. Adio hain egun ederrak pasatu genituen lekuei. Errolda eta paper guztiak erre ditugu. Uhartetara bidean goaz. Hirietan ez gaituztelako nahi. Gloriaroko maitalek irlak bilatu zituzten masiboki. Gehienek baso higrofilo jarraiko uharteak nahiago izan zituzten. Alegia, ekuatorearen alde batean eta bestean daudenak. Letra. Bokala, alfabeto latineko 9. letra. Izerdi. Bat. Izena. Metroko bagoia arruntetan sor daitekeen fenomenoari deritzo. Dermisari dagokiona, ezagunena bada ere, barru izerdiare ohikoa izaten da nasa batetik besterakoan. Gorputzez gainezka dauden bagoietan, gorputzak hainbeste izaten dira eta hain daude elkarri lotuta, ezen norberarenak abere masa bat dirudien. Metalezko edulekuari oratu eta pole dance egingo luke batek, multzoan nor izateko zainekera desesperatuan. Arreta emateko behar existentzialari zor. Hau guztien artean maitalearena begiratzen da, eta izerdia azten da urdaia. Erdiaroko min bat bezala 21. mendeko tren batean. Eta agian Guggenheimeko areto batean erakutsiko balitz. Sarrera garesti ordainduko lukete egiriek. Let's see the ancient pain. Ikus dezagun min zaharra izango lukete, I love Bilbao kamisetekin soinean, eta audifono bana belarrietan. Eta horra, pabiloi izarerako zara bat, eta zure treneko erretratu handi garaikidea, eskua metalezko edulekuari jozita, maitalearen ahoa urrunegi, eta jende begia gainean duzula, birikaldea izerdi patzetan. Hori guztia da izerdia. Irain, bat, izena, laido. Aintzina, irain giz erabiltzen zituzten hitz horiek heterosexualek gure maitaleak izendatzeko eta normaltasunaren parametroak zehazteko. Gaur egun, homosexual zuzenak ere batu egin dira ariketa horretara. Garai batean okupatu zuten bestetasunetik ihes egiteko asmoz. Klase traidoreak. Gure maitaleek arrotasunez hartu dituzte honako irainak, normak kanpo utzi dituen bizitzak ozen aldarrikatzeko. Subjektuaren ibilbide historikoaren kartografia marratu dute haien izendapenetan. Gure irletan, badago kanpo paradigma iraultzen duen barne indar preziatu bat. Gure maitaleek erabakitzen dute zerk egiten dien min. Normaltasunaren partez izatea ez da luzatzeko arrazoia gure maitaleentzat. Bereizketa gauzatu nahi izan duten hetero eta homosexual zuzenek asmatutako irainak birjabetzea, heterosexual eta homosexual zuzenak perbentzioaren konpliz egiteko forma da gure maitaleentzat. Izan ere, horreroek ezingo dute sekula gure maitaleen besoetatik askatu, gure maitalek nahi ez badute. Normaren ukapena dira gure maitaleak, normaren ondorioz dira nor. Bereizketa da gure maitalen izatearen vitamina, eta horretarako jada ez dute hetero eta homosexual zuzenen markajearen beharrik. Gure maitalek ez dute aski arrakelekin, dena nahi dute. Irainak, liburutegiak, tabernak, eskola, komuna. Komunak. Gure maitalen ekintza politiko herritar zuzenak deseroso sentiaraztea da. Munduko boierak, marikak, trameloak eta putak aspaldiak zidira gara, haien irainen kontra
haien irainen baitan antolatzen. Ilusioa, izena bat, irudimenezko ikuspena. Izena 2, itxaropena. Izena 3, poza. Ilusioa, ametxezko begitazioa izan daiteke, baina realitate biziduna ere bada. Antzinako urrezko garaietatik, gu bezalako maitalek sentitu dute ilusioa. Maitale horietako asko, 3 hilean behin, irla hegoaldean dagoen kobazulo batera joaten dira. Milaka urte atzera sortutako ohitura da hori, errituala. Kobazulora gerturatzen dira haien barruan nabari dituzten ilusioak identifikatzeko, dekodifikatzeko. Kobazuloko aztiak maitalengan ikusitako ilusioak putzu batetik atera eta perla forman eskaintzen dizkie. Horiek gorde eta gerora irakur ditzaten. Ilusioak sekretuak izan daitezke, distorsioak ere. Sekretuak ez dira herriak, ez da gezurrak ere. Kobazuloan biziren maitale garleak kontatzen du. Ilusio errepresentazioa da, eta ez du zerikusirik egiarekin. Ilusioa izpiloan aber daiteke, errekastoan, hauts maluta batean. Ilusioa ezagutu nahiko genuken behar basatia da. Ilusioa idealarako bidea da. Maitaleek ilusioa barruan daramate beti. Aroaren arabera ahuldu edo areagotzen dena. Adibidez, apirilean, abuztuan, azaroan, ilusioaren dimentzioa aldatzen da. Paisaiaren berezko eraldaketa dela eta. Hala ere, aldaketak bortitzak edo bortzatuak izan ez gero ilusioa ahuldu egiten da. Ilusioa materiala da. Ilusioak erne mantentzen ditu maitaleak. Gauza txiki eta handieri adi. Ilusioak lotzen ditu irlara. Bertateko sistema eta bizitza guztietara. Ilusioak batzen ditu maitaleak. Baita bere izi ere. R letra, R konsonantea. Alfabeto latineko 19. letra. Rumikuf, izena, Maiolasa. Rumikuf Maiolasera, 2, 3 edo 4 maitaletako taldetan jolas daiteke. Badakigu, batez ere neguko maitalek jolasten dutela jolas honetan. Izan ere, udaberrikoek nahiago dituzte autodefinituak. Udakoek, sudokoak eta udazkenekoek kartak. Rumikufa ez da oso jolas ezaguna komunitatean. Hala ere, maitale batzuek izugarri gogoko dute eta kolore eta zenbaki zerrenda luzeak kombinatzen sorotu egiten dira. Ekstasi egoera arraroetara iristeko gai. Bat gorria, bat urdina, bat berdea, edo 2 gorria, 3 gorria, 4 gorria. Bestalde, aipatu beharra dago, badirela maitale disidente batzu. Ez dutenak hitzak eta zenbakiak gogoko. Eta horregatik, rumikufari jaramon gutxi egin eta bestelako divertimenduak asmatu dituzte neguari aurre egiteko. Jolas horietako bat, musu jolasa da. Oraindik ez dugu oso ondo ezagutzen musu jolasa. Baina badakigu neguko hotzari aurre egiteko baliatzen dutela. Musu jolasean nahi beste parte hartzaile egon daitezke. Baldintza bakarra edo zerri fa emateko gai izatea da. Romeo Montesco. Estatusa
hilda. Generoa, gizona. Adina, 20 urte. Egoitza, berona. Ezaugarriak, maitale arketipikoa. Julieta Capuleto. Estatusa, hilda. Generoa, emakumea. Egoitza, berona. Ezaugarriak, maitale arketipikoa. Romeo bider Julieta izan nahi genuen, Romeo bezala Julietaren sardezka gainean eskua pausatzeko, eta espageti beraren motorra elkarren ahoraino zupatzeko. Romeo eta Julieta DBH-ko komunetako ateko bihotzetan pintatuta. Romeo eta Julieta eternala hipotekatuta. Romeo eta Julieta Sergio Dalmaren abesti guztietan. Baina gu ez gara Romeo, gu ez gara Julieta. Zerbait izatekotan, ni larba bat, naiz erupzio geldo betean, eta ukimenaren katedral honetan sartuta arnaza bestelakoa da. Tren publikoak ere ez dira berdin hartzen. Brokolia ez da berdin frijitzen, eta tangentean istripuz itxatzitako alga bat dirudi. Gu ez gara Romeo. Nola egin ez dakit, baina zuk zeuk egin edo ponme la mano aquí Macorina bezalakoen ondoriozko lastan Antartiko baldarra izan. Hori gara, akaso. Gu ez gara Julieta. Eta nire aurretik dabilen dinosauro modernoak erabakitzen jakin gabe aukeratzen ditu letra larriak. Berak erabakiko balu bezala zer den maitatzea. Eta keria atzizkido maitasunak praktikatuz, ni naiz sentitzen duenaren buztana. Buztana, bai. Eta aitor dizuet, batzuetan izu globoa puzten didala diafragma honetan, nola artikulatu ez ulertzeak, eta isiltasunaren maskorra, eta intentzioen gorputz falta. Baina esan behar dut, emozioa ere aurkitu dio dela erresuma arrotzomi. Zefinean polita da area mugikorren gaineko basilika, edo ordenamendu katolikoaren gaineko txortalia, moldea, ez ezagutzearen perspektiba. Eta ez nola egin ez dakit, edo zuk zeuk egin, edo tu itio, zer? Romeo bat izan nahi nuen zuretzat, baina zerbait izatekotan, eraikin historiko ederrenean, brokolia ezberdin frijitzen duen, mundu mailako, gerra intimo bateko larba baldar bat naiz. Rocío, izen berezia. Maitale guztien maitale. Mareak mugitzen dituen jainkoe. Mintzo denean, arrainak pilatzen dira maitalen zaietzetan. Kantatzen hasten denean, lurrikarak eragin eta irla berriak sortzen ditu porlanak itota usteldu diren hirietan. Rocío, ihintza bezain elegantea eta leuna, bortitza bere edertasun mutantea. Luma. Bat, izena. Hegaztien gorputza estaltzen duten hori estu eta luzeetako bakoitza. Bi alboetan bizar morukoak dituena. Bi, izena. Luzakin hori apaingarri edo berogarri gisa erabilia. Hiru, izena. Tinta idazteko erabiltzen zen hegazti luma. Lau,
Euskaltzaindiak jasotzen ez duen kontairak onera dio. Gure maitalei lumak hasten zaizkien munduratu eta inguratzen diena gustoko ez dutenean. Kasu horietan, azaleko poroak zabaldu eta animalia legendario bilakatzen hasten dira negu garaiko lozorro. Udaberria haiena da. Lumatze garaiak ez du zertan haurtzaroan edo nerabezaroan izan. Gure irletan, badaude Eduaro Berantiarrean edo zahartzaroan lumatu den maitalerik. Esan daiteke, maitalen irletan ez dagoela adinari atzikitzen zaion ohitura finkorik. Lumek, pluralean, funtzio oso zehatza betetzen dute. Banakoari gorputz adierazpen askatasuna ematea. Lumak bestalde oso aldakorrak dira. Datu bezala, subjektu bakarrak 1312 luma mota desberdin izan ditzake bere bizitza osoan zehar. Eta zifra hori asko gustatzen arigun arren, noizbenka berriren batetzen da halako beste irlaren batean luma mota berri bat aurkitzen dela jakinarazten diguna. Gozagarriak dira luma. Kilimak eragiten dituzte eta kuriositateak bizten dute irletara bizitan hurbiltzen diren turisten artean. Turista batzuk irlako ohituretara moldatzen dira eta kilimekin gozatzen dute. Turista mota hori bizitari esaten diote. Beste batzuek oso kontrara, keinu eta hitz itzuziak botatzen dizkiete irlan bizi diren maitalei. Halakoetan, gure maitalek lumarik suabeen atera eta birikiek eztanda egin arte eragiten diete barea turista arrotzei. Azken urteetan, halako egoeraren bat eman izan denez, irla askotako jaietako programazioan sartu dute ekintza jaietako amaierako ekitaldi gisa. Tourist Go Home lenopean. Go Home! Loria. Izena, iparraldean bizipoz, placer, satisfazio. Mundu minean, maitale baten bihotzaldean aldamiorik gabe altxatutako orografia. Bizi arruntaren azpiko estolderian sortzen den bakealdi laburra. Sarrazki ezena batean, lipar batez maitasun gordina. Lipar batez, betalinea eta irina. Sojan guztitzen denean, ahora eraman aurreko biziko zatia. Gorputz osoa ematen dizudan aldian biharrik ez balego bezala ia, dirurik ez eta aurpegian etzaten den eguzkia, beldurrik ez banu, batek emango lukeen guztia. Eta egon ez ditzen arren, oroitzen naiz, heroina lehenengoz odorean izan zenuen aldiaz. Laga besotik irentzi eta zabelerainoko sumendi hartaz. Eta osteko infernuaren aurreko galaxiaz. Handitasunik erraldoiena zure azal azpian. Lotza, ahalkera. Irlara erbesteratu aurretik, iraganeko lur zikuetan, maitalengan errotutako emozioa izan zen lotza. Antzinako zerbait omen da. Egungo maitalek emozioa dezikazteko prozesu luzea bizi izan dute. Belaunaldiz belaunaldi egindako transmisioari esker. Izan ere, irlara heldu ziren lehen maitale jakintzuek lotzari aurre egiteko kode bat idatzi zuten. Eta hura, iparraldeko kobazuro batean gorde. Maitalen memoriak ez irauzegin gorde zuten aurreko garaietan bizitakoari buruz oroitzen zuten guztia. Idatzi eta kontatu zioten elkarri. Lotzari aurre egiteko erabizitzaketen dantzak, jolasak, kantuak, galdera intimoak, asmakizunak, fruitu, edari jantzi edo maskara. Kontatu zuten, irlari esker izan zutela aukera egiaz nahi zuten hori izateko eta egiteko. Eta hori zela,
hasiera berri hartan, maitale guztientzat garrantzitsuena. Atzean utzitakoa, ezoiko mina eragiten zuen arren. A letra, A bokala, alfabeto latineko lehenengo letra. Atze. Bat. Izena. Edozein gauzatan aurreko alderdiaren edo alde nagusiaren kontrako aldea. Zerbaiten bizkarra edo gibelari esaten zaio. Atzea da, itzalean geratzen den atzerria. Atze ziutatea, otso herria. Gerizpetan etzaniko arrotza, ia. Ikusten ez den paisaia zatia. Historikoki galdetu da, ez ote den, ilunegia, arbola osteko guztia, ez ote den eskortzuz bilatu beharreko izaki erabe agia. Giza lotzen abia. Ia, abadeen eskuin eskuko horri mamea. Inoren begitik edaten ez duen zera hori agian, lizuna azten den lez existitzen dena agian. Amante. Izena bat, amorante, amoros, maitatzailea. Izena bi, kantua. Yo soy una de esas amantes, tan elegantes como las de antes, que siempre llevan guantes. Izena hiru. Hego-mendebaldeko maitalek elkarra agurtzeko baliatzen duten hitza da. Kaixo amante, edo zelan amante, edo eskerrik asko amante, esaten dute. Edo esaldi luzeagoak, en plan, badakizu zer, aurrekoan amante horrekin joan nintzen ondartzara, eta bertan eta harekin elkartu ginen, eta hasieran drama bat izan zen, panikoa. Baina, bueno, lortu genuela zaitzen, ikaragarria izan zen. Guztiak biluzik, guztiak amante, oso furtea. Baina, hala izan behar zuen. Haien amanteak gureak ere izan zirelako behin, eta, bueno, badakizu, gure zarea konplexua. Batzutan nazte borrazte ikaragarria. Maitaleak garai ilunak behin igaro direnean, amante zahar eta berriekin oso ondo konpontzen dira. Hala ere, beste amante batzuekin ez dira bat ere ondo konpontzen, eta isilak kudeatzen dituzte haienganako sentimendu negatibo. Unitivismo simple batean ez erortzeko. Horreiz gain, maitaleak intensitate handiz bizi duten egunerokotasuna batzuetan sermoi romantiko ikaragarriak egiten dituzte, inolako testuingururik gabe eta bat-batean, eta behin eta berriro errepikatzen dituzte berdinak. Tipo, behar bada ezen auzazko izan, egun hartan zurekin topo egiten. Agian patuak batu dituen, ez daukat zalantzarik. Zure bular aldean lokartu nahi dut berriro, zure puzuek ez nan azaten, ez daukat zalantzarik. Zure zeigarren zentzumenak nirekin egiten du amets, eta horregatik badakit, laster elkartuko garela. Badakit, zure behan egongo naizela, zure alboan lo berriz ere. Badakizu, zure eskuetatik zintzilik bizi naizela, beraz ez nazazu erortzen utzi. Eskuz idatzitako poemak bidaliko dizkizu. Gure harremanarakin lotzen dituan 4 minutuko abestia. Alde zaharretik paseoan egindako argazkia, goiotopaketetan dantza, grabatutako bideoa. Gogoran azazu eta gogoan izan dezazu, oraindik ere, nire bihotza, zure eskuetatik zintzilik dagoela. Animalia. Bat, izena. Sentitzeko eta berez mugitzeko gauza den izaki bizia. Bi, izena. Adimenik gabeko animalia. Animalia bipedoetako asko zaretu eginda lau hankatan jartzera.
Animalia mota horrek bere pisua oinarri egonkorrago batean jartzea bilatzen du. Horretarako, damutuak elizan barkamenezke bezala belaurikatu eta ondoren eskuak pausatzen ditu lurrean. Postura horretan paseatzen dituzte gure maitalek haien maitaleak. Kateak eta mozalak lagunduta praktikatzen dute errituala askok. Mendietan eta basoetan du jatorria praktikak, baina kapitalismoaren edapenarekin desete eskutatu egin da. Kontserbadoreenek heltzeko intimitatean praktikatzen dute txakurtzea. Ohean, sukaldeko gauza hotzetan, mai gainean, paretaren kontra, jateko, gorputza garbitzeko, zortan egiteko, mimoak eskatzeko, erregutzeko. Praktikarekiko zegoen eta oraindik dagoen lege hutsune baliatuz, erradikaleenak hirietako parketan eta kaletan barna mugitzen hasi ziren konfinamendu garaian, kalera irtetzeko aitzakirila. Haien txakur maitaleak lepotik lotu eta kanpora atera ziren ibilaldi luzeak egitera. Inor ez zen ausartu horren kontra ezer esatera, ezer egitera. Baierren urrezko garaia izan zen zindudarik gabe. Senyora batzuek haien zenarrak ala paseatuz lortu zuten askatasuna, etxeko paretatatik, at eta barna. Ohitura mantendu den maitalen auzoetan, polizia gehiago nabari da arrezkero. Letra. Kontsonantea, alfabeto latineko 11. letra. Kronopin. Marka erregistratua. Kronopin errezetatutako sendagai bat da. Izu eta antsietate nahasmenduen sintomak tratatzeko erabiltzen dena. Bakarrik edo beste medikamentu batzuekin batera har daiteke. Agente antziolitiko, antikonpultsibo eta benzodiazepinen motako sendagaia da. Baina Kronopin pastillak eta farmaziak existitu baino lehenago, Erdi Aroan adibidez, deagrua barrutik ateratzeko badakizue, gorpuztxo batzuk erretzen ziren hemendik bat, beste bat, edo pazienteak ilunetan sartu eta izuntzen zituzten sentatzen ziren arte, edo ezkontza heterosexual terapeutikoa gomentatzen zitzaien, kontinentzia sexualak bilatzen zituen toksinak askatzeko, edo zainak zurratzen zitzaizkien klasiko deruzteraino. Baina ematen duen arren, hau ez da Erdi Aroa. Hau ez da Erdi Aroa, beste garai batean gaude, eta orain zera, orain boxeo ring batean bezala, horra, panikoa, versus Kronopin. Eta publikoa txabroka, oiuka, batea farmazian erosten da. Farmazian erosten da batea. Kaka. Bat, izena. Iraizkin. Bi, izena. Inongo baliorik ez duen gauza. 3, interfekzioa. Kaka zaharra. Gure maitaletako batzuk kaka zeratutako irle artifizialetan bizi dira. Zabor elektroniko izena jarri diote adituek iparralde globaletik datorren eta hegoalde globalean amaitzen den kaka guzti hori. Irle horietan gure maitaleek ez dituzte ilara luzeak egiten ziza eta kaka egiteko. Beste barik, papera dagoen edozein komunetan lehortzen dituzte haien genitalak eta garbitzen dituzte haien ipurtzuloak. Irletatik kanpo gure maitaleen behar fisiologikoen asetzea obsesioa da normaltasunaren predikatzailetzat. Kaka bezen gozoa daude terfak gai horrekin. Gorputzak gorputz, gure maitaletako askok diote demokratikoki igualak egiten gaituen zuloa dela uzkia.
Eta horregatik, kaka egiteaz aparte, bestelako praktika lizun eta erromantikoak dituztela zulotzoarekin. Beste asko zehatzagoak dira. Eta guztiak igualak ez direla babesten dute. Batzuek odolpikuak dituztela eta beste batzuk lotzatiak direla, besteak beste. Etxetik kanpo kostata betetzen dituzte gen ebakuazio planak guzti lotzatirek. Inoiz, debate nazionala piztu da gai horren kontura. Prozesu mekaniko eta kimiko baten ondorio dakata. Bere fabrikazioa gorputzeko odolaren parte handi bat tripara bideratzea eskatzen du. Ez da lan makala kakak egiten duena. Amaiera etikoa da. Altuera jakin batetik erortzen usten du bere burua kaka suizida. Uretan edo bedarretan edo asfaltuan amaitzeko. Gorputzeko beroa galtzen du kakak uzkitik ateratzean. Bero forman galtzen den energia guzti hori zelan aprobetsatu ikertzen gabiltza irretako maitali ingeniaria. Datu gisa, animalia batzuek elkar ezagutzen dute kakaren bitartez, eta sedukzioa gorputzak kakaren kanporaketan hartzen duen formaren bidez egiten dute. Adibidez, txakurrek. Izena, animalia. Katua, maitaleen animalia kulturetako bat da. Oraindik ez dakigu zehazki zergaitik. Baina zilarrezko areotik, jasotako testigantzetan, jada antzeman zitekeen katuekiko mirespena. Eta maitasuna. Esaterako, egomende batean, oso ezaguna da maitaletako batek kantatzen duen abesti hau. Bizi da, gure katue. Ein dau, miau, miau, esanez. Amantien dako, mingaños, agurre. Amantien dako, poza eta osasune. Amantien dako, apaintzeko loriek. Horize data, gure katuan kantuek. Miau.
Amen.